Kotxa.info. Ostiralean azkenengo garraiolaria hemen bertan hile egin zan, aurtengo 7. garraiolaria, dana kontuan izan da 16 hildakoak dira, salaketa hau egitera etorri gara eta hain Iruñera jongo gara kotxe karabanan. Prekarietatea, hiltzailea, prekarietatea, hiltzailea. Esaten duguna da, lan istripuak saiesten aldirela, ez direla saiestezinak, oinarrian daudela lan baldintza kaskarrak, oinarrian daudela segurtasun neurri faltak, eta horregatik eskatzen dugu Lan Osasun Institutuari eta baita lan ikuskaritzari egin dezatela sakoneko ikerketa bat argitzeko istripu hauen jatorriak eta egon litezkeen ardurak. Gure esku dago eta bereziki patronalaren esku dago eta administrazio publikoaren esku dago lan istripu gehienen atzetik dauden arrazoiak badirelako prekarizazioa, lan munduan ematen den prekarizazioa, horren atzean ere badagona bada enpleguaren kalidade eskasa, gaur egun errealitate gordina badena, eta hirugarrenik ere arrazoietan dagona bada prebentzio neurri falta edo dauden prebentzio neurriak desegokiak izatea. Lan istripu gehiagorik ez!